Hogei minutu besterik ez, goizeko 9:00 heltzeko, urteko azken asteleneko elkarrizketa lan arloari eskainiko diogu, langileriari murrizten ari zaion bizitza kalitateari buruz, eta honetan gutxieneko soldata duin batek egin dezaken ekarpen erabakigarriaz hitz egiteko ere, eta zehazki Nafarroara begire egingo dugu. Gurekin baitugu Imanol Carrera, Lab Sindikatuko Nafarroako bozeramalea, egunon. Egunon guztioi. Bada, gaur esan bezala, kaleratu duzuen lurraldeari begirako azken txosten kezkagarri horren inguruan hitz egingo dugu, baita ere ostera etorri den greba orokorrerako deialdiaren inguruan, baina oporren aurretik albiste izandako gai batetaz galetu neko nizuke lehenik eta behin. Labek adierazi baitzuen, jakinarazi baitzuen, pasaden astelenean, abenduaren 22an, funtzio publikoaren Nafarroako mahai orokorra batuko zela. Sindikatu abertzaletik, aspaletik, eskatu duzuen bezala, zertarako edo zer eman zuen bilera horrek? Bueno, esan behar dugu aldarrikapen hau pasaen urtean kokatu genuela, uda baino lehen ere kokatu genuela, eta administrazio osoan greba bat egon zela labek ere deituta. Beraz, badela langileen aldarrikapen bat, eta Nafarroako gobernuari asko kostatu zaio aldarrikapen honi heltzea. Kostata askotan gertatzen zaion moduan, Nafarroako gobernua negoziatzen du, baina gero negoziatzen duena betetzea eta azken muturrera eramatea asko kostatzen zaio. Estatutuarekin gertatutakoa horren baitan kokatu dezakegun zerbait da. Labek aurkeztu zuen bere estatutu propioa ikusita Nafarroko gobernuak ez zuela garaiz egin behar, eta mugimendu horrekin lortu izan duguna da gobernuaren aldetik behingoz bere proiektua, bere eredua mailaren gainean jartzea, hori egin zuen izan ere azken mai orokorre horretan, eta bueno, ematen du aukerak egon daitezkela horren inguruan hitz egiteko, negoziatzeko eta legegintzaldi honetan izateko. Gu horrekin ez gaude oso ziur, ikusi behar da gobernuaren aldetik zer egiten duen, baina bueno, orain arte bezala indartzu gaude, mantenduko ditugu gure aldarrikapenak, eta behingoz lortzen dugun hori erdiestea. Orain bai, begirada zertxo bait zabalduko dugu, ikuspegi sozialean sartuz baita ere, eta ongi iruditzen bazaizu Imanol, Iparregoa fundazioaren bidez, azaleratu dituzuen, ikusmiran 22 txosteneko ondorio nagusi horiek erreparatuko diegu. Titular azkar bat litzateke, zuk zuzenduko nazu bestela, baina aberastasunak Nafarroan gora egin arren, honen banaketa ez dela berdin islatzen, edo beste modu bat ere esan da, ezberdintasun sozialak areagotzen ari direla Nafarroan. Hala da, eta esan dezakegu bi Nafarretik bat egoera prekarioan bizi dela Nafarroan. Hau da, diru sarrera eskasekin. Eta denok ados egongo gara 1.500 eurotara iristen ez diren soldatekin oso zaila dela baldintza duinetan bizitzea Nafarroan. Eta horrekin oso kezkatuta gaude. Nafarroko gobernua beti Espainiari begira jartzen da, esateko Nafarroan oso ondo bizi garela, baina labek astertu duen prekarietatearen inguruko indize honekin agerian geratzen da ez ditugula diru sarrera nahikorik benetan ongi bizitzeko Nafarroan. Eta hau oso kezkagarria, eta datu honek agerian uzten duena da errealitatea askotan Nafarroko gobernuare gainetik pasatzen zaiola. Osatuko dugu pixkat eman duzun datu argi eta kezkagarri hori, izan ere, datuen arabera, 25 eta 74 urte arteko pertsonen 148ak ez du adina diru sarrira bizitza duin bat aurrera eraman ahal izateko, naiz eta lana izan eta lan hori egonkorra izan. Ez dakit, esan daiteke pobrezia edo gutxienez zailtasun ekonomikoen aurreko paradigma berri baten aurrean gaudela, alegia. Posible dela lan bat edukitzea, esan bezala lan hori egonkorra izatea, eta hala ere ez edukitzea gutxieneko bizimodu bat bermatuta. Hala da, beste konzeptu bat ere jarri da mailaren gainean azken garai hauetan, eta da langile pobrea garela. Eta hori da gertatzen ari dena, ikusita esandako prekarietate hori eta ditugun diru sarrera eskaz horiek duten inpaktua gehiengoarengan. Eta ikusten duguna da Nafarroan, pobreziari dagokionez, indize guztiak behin aztertuta parametro altuenetan daudela. Pobrezia arriskua Nafarroan ia 19 barkatu kokatzen da. 115.000 nafarrez ari gara. Eta hau onartezina da.
enplegua izatea Nafarroan eta diru sarrera nahikorik ez izatea, oso dramatikoa da termino sozial eta politikoetan. Eta horregatik, esaten duguna da, horri begira jarri behar ditugula. Eta soldatek izan behar duten protagonismo agenda politikoan erabatekoa izan behar da. Eta horregatik, egin dugun greba orokor bat, eta azterketa honetatik ateratzen dugun ondori hori. Berara sortuko gara greba deialdian, gutxieneko soldate egotzeko abian duzuen borroka horretan, baina akaso baita ere, galetu nahi dizut, nola heldu garen puntu honetara, garapen baten ondorio delako, zuk esan duzu, beti aipatzen dela ez bakarrik Nafarroarekin, Euskal Autonomia Erkidegoan ere, oasia ez, zein ongi bizi garen hemen Espainiako hegoaldeko lurralde horiekin alderatuta, baina garapen argi bat dago bertan, banaketa desegoki bat dagoela, nola heldu gara puntu honetara? Heldu gara puntu honetara benetan aberastasuna, langileok sortzen dugun aberastasuna modu justu batean ez dugulako banatzen, ez? Eta fiskalitatari dagokionez, neurri guztiek enpresariek ezartzen dituzte. Beraiek markatzen dute egungo agenda politikoa eta gobernuetatik garatu behar diren politika publiko horiek. Guk, enpresetan, ekintza sindikalaren bidez, negoziazio kolektiboaren bidez, sortzen duguna aberastasuna hitzarmenen bidez modu justu batean banatzen saiatzen gara. Gobernuek aukera hori dute fiskalitatearen bidez, baina ez dute egiten. Eta nik Nafarroan askotan, Nafarroko gobernuarekin biltzen garena esaten digu, badituzu, sindikatu guztiok fiskalitate justu baten alde. Aldiz, bizkarra ematen diozue aukera horri. Eta bat egiten duzue enpresariekin. Eta Nafarroan ikusi duguna da, baldintza batzuekin bada ere, zergen gaineko tributua jaitsiko dutela. Eta guk esaten duguna da, gu planteatzen dugunean, langileen aldeko fiskalitate bat ezarri behar dela, Europarekin alderatuta, parametro berdinetan, Nafarroa 8 puntu azpitik dago Europar batasunarekin alderatuta, eta hori aldatzen baldin badugu, 2.000 milioi euro gehiago izango genituzke zerbitzu publikoak garatzeko. Osasun bideak, pandemia baino lehen zuen jarduera berreskuratzeko. Itxaroteko zerrendak murrizteko. Aldiz gobernuak ez du egiten, orduan, badira neurri batzuk egingarriak direnak. Hemen privilegiatuak daude, enpresariak. Langilo baino 5 aldiz gutxiago ordaintzen dute Nafarroan. Beraz, guazen privilegio horiekin amaitzea, guazen fiskalitate justu bat ezartzera, nik esango nuken bezala sindikatu guztian aldetik eskatzen dugun moduan, eta ere gehiengo sozialak aldarrikatzen duen eta behar duen moduan. Hainbat datu aipatu dituzte eta guztiek garamatzate gutxieneko soldata hori igotzeko beharrera. Gutxi gora bera, 1.600 eurora, hori baita Europako batzordeak gutxi gora bera hegoaldeko Euskal Lurraldentzako proposatzen duena bideragarri bezala. Hamarkada honetan, edo hamarkada honen borroka garrantzitsuenetako bat izango dela uste duzu, edo horren aurrean gaude? Bai, horren lortu dugu agenda politikoan kokatzea, baina ez nuke esango soilik izan dela guk urteetan eta 2020an egindako greba orokor horretatik kokatu dugun aldarrikapen bat delako, baizik eta azterketa honekin erakusten dugun moduan erabat beharrezkoa dela soldaten inguruan hitz egitea. Benetan nahi baldin badugu herrialde honetan gaztei etorkizun bat eskaini. Aurreko astean ere azterketa batean esaten zen jendea Euskal Herrira, Nafarrora itzultzeko zuen arazoa zela, soldata eta etxe bizitza. Eta bi arazo horiek kokatu behar ditugu ala beharrez mailaren gainean. Enpresariek esaten digute ezetz, beraiek ez daude egoerak eskatzen duen mailara. Beraiek esaten digute absentismoaren inguruan hitz egin behar dugula. Baina hori ez da jendeak dituen beharrak. Hori ez da kezka nagusia jendearen artean horregatik, gutxieneko soldata ezinbestekoa da, bizi duinak izateko eta ditugun diru sarrerak handitu ahal izateko norabide batean, eta da lan eta bizi baldintzak duintzeko eta hobetzeko. Beraz, erabateko zentralitateak hartu duen gai bat da, aldarrikapen bat da, eta esan bezala azken muturreraino joango gara honekin. Eta argi utzi duzu baita ere, ez dela kimera bat,
arrazoizko proposamen bat egiten duzuela baizik, egingarria eta legezko baldintzak betetzen dituena. Lehenik eta behin Nafarroko parlamentua inguratu zenuten eta ostera 2026ko martxoaren 17ko greba orokorrerako deialdia heldu zen. Zergatik greba deialdia batzuek aldarrikatu dizuetelako edo egotzi dizuetelako erradikal jokatzea edo beti bezala, kasu honetan Tamara Jago izan zen, Konfebaskeko burua, baina esan ez, katazka dela lehen esten den aukera bakarra. Tira, zergatik greba deialdia, uste duzue beste bide guztiak blokeatu dizkizuetela? Bai, hala da, ez dugu beste aukerarik izan honi bide emateko. Askotan, eta hau bitxia da, ni Maria Txibiterekin biltzen naizenean, edo gobernuko kontseilerekin biltzen naizenean, esaten digutena da eseri behar garela eta negoziatu. Hau egin dugu, eta esan digute ez dagoela aukerarik negoziatzeko. Horregatik, Torre sailburuak esaten duenean, berak aldarrikatzen duela elkarrizketa hori ez da egia. Jendea tonto txatartzen ari da. Beraiek itxi dute, bere alderdia, bere gobernua, itxi dute aukera hori Eusko Legebiltzarrean. Berdina gertatu da Nafarroko parlamentuan. Enpresariek esan dute ez daudela prest horren inguruan hitz egiteko. Eta hala ere, jendea tonto txatartzen duzu, eta esaten duzuna da, greba deitu ditugun sindikatuak ez dugula hitz egin nahi. Hori ez da egia, ez da zintzoa. Eta beraz, gezurtzea oso itxusia da termino horietan. Beraz, esango nuke, greba orokor deialdi honen atzean, gobernua eta enpresarien utxikeria dagoela. Eta beraiek direla greba deialdi honen arduradun nagusiak. Eta berez, iritsi da momentua grebaren bidez erantzuteko. Guk esan dugu esesko guztien aurrean, ekintza sindikalaren bidez erantzun behar genuela. Mobilizazioaren bidez erantzungo genuela. Askotan Nafarroko gobernuak ez du sinesten, ez du aintzat hartzen egiten ditugun interpelazio hauek, iritsi da momentua eta martxoaren 17an greba orokor bat egongo da Euskal Herrian gutxieneko soldata propio baten alde. Elkarrizketa sozialaren formatua ez da berria, baina bereziki ez Pedro Sánchez ezik eta Yolanda Díaz, presidente orde denetik oso modan egon den gaia eta kontzeptua izan da, baina hainbat tokitan tartean Euskal Herrian ikusten dugu nola sindikatu batzuetatik salatzen duzuen, azkenean nolabait itxurakeria baino ez dela. Uste duzue elkarrizketa sozialaren egungo formatu hori bideratuta dagoela batez ere patronala zuritzera eta sindikatu jakin batzuek ere? Bai, eta guk esaten dugu horren arira, adibidez Nafarroko gobernua jarrera alderdikoia eta korporatiboa duela honekin, ez? Gutxieneko soldatarekin oso urduri jarri da, eta momentu guztietan babestu ditu zeneko enpresarien eta UGT eta Komisiones Obreraseko interesak. Eta, por cierto, UGT eta Komisiones Obrerasek azaldu behar dute zergatik EAen aldarrikatzen dutena, zergatik UGT Katalunian aldarrikatzen duena Nafarroan ezinezkoa dela. Zein den, izkutuan dagoen arrazoia, Nafarroan bide horri izteko, ez? Eta argi geratu da interes horiek babesten dituztela. Labek parte hartzen du marko instituzional batzuetan. Eta gainera aldarrikatzen dugun jarrera bada. Guk esaten duguna da langileon interesak marko guztietan erabili behargo ditugula. Eta kontzientzia zabaltzeko ariketak izan behar direla. Eta horrela egiten ari gara. Hori bai, joaten garenean mai horietara, esaten digute ere alde egin behar dugula. Zergatik, defendatzen ditugun proposamenak ez zaizkielako gustatzen. Eta Nafarroko gobernua hori egin du gutxieneko soldatarekin. Gu eraman dugu gutxieneko soldata. Lan osasunaren aldeko neurriak. Horiek guztiak mailaren gainean jartzen ditugunan bestelako markoetan, elkarrizketa soziala ez diren bestelako markoetan, beldurra erekin eusten diote eztabaidari eta modu faltsuan izten dute. Beraz, badela espazio bat borrokarako eta gerian usteko benetan elkarrizketa soziala beste interes batzuk lehenesten dituela eta Nafarroan izan da. Abiadera handuko trena, Nafarroko kanala eta Noaingo hegaldiak. Horiek dira patronalak mailaren gainean jarritako gaiak eta horiek dira garatzen ari diren gai bakarrak. Aipatu duzun hildo beretik tiraka, duela pare bat aste, Imanol, elako Mitxen Lakuntza eduki genuen bertan ere, eta ark onakoa esaten zigun, Nafarroako ekosistema laboral berezi horren inguruan, non UGTek eta Komisiones Obrerasek zen patronalaren makulu bezala lan egiten duten. Eta hori da, hau ez da berria Nafarroan gertatzen dena kontutan hartzen baldina da, azkenengo 30 urtetan eman den realitate bada, eta
konzertazioa eta eredu sindikal eta patronal propioa sortu da Nafarroan, hemen bideratu dira finanziazio publikotik kantidade handinak, Nafarroa hortan izan da hori, gehien elkarrizketa sozialaren eredu hori gehien finanziatu den erkidegoa izan da estatuan, ez? Eta beste hori izan da, ela eta laben kontra egiteko, ez? Esan duzunarekin nolabaiteko lotura egin dezakegu, beti ez duzue bat egiten gai batzuen inguruan, baina esango nuke gutxieneko soldatarena, oso aproposa dela, baita ere LAB eta ELAren, alegia Euskal Herriko bi sindikatu handienen harremanak estutzeko, ez da? Bai, nik uste dut, eraginkorrak izango garela horrela, Euskal Herri osoan, baita Nafarroan ere ikusita, aipatu den bezala ezaugarri propio batzuk ditugula, eta batzuetan, kostatzen zaigula erregimen oso bati aurre egitea. Nik uste dut batasun hori beharrezkoa dela, jendeak eskertu eta nabarituko duela borroka honetan, eta ni ziur nago baldintza hauekin aukerak izango ditugula, ez bada orain aurrerantzean gutxieneko soldata propio bat ezartzeko. Nik kudeaketak egin nituen Nafarroan otsailean CNUGT eta Komisiones Obreraseko lehenengo bilera izateko gutxieneko soldataren inguruan. Dena prest genuen, eragile guztiek baieztatu zuten beraien parte hartzea, baina bilera hasteko 5 minutu falta zirelarik, patronaleko buruak WhatsAppeko mezu bat bidali zidan esan ez zirela etorri behar, eta ondoren UGT eta Komisiones Obreraseko mezuek, ez? Mezuak jaso nituen. Honek zer frogatzen du? Patronalak agindu zuen, esan zien ez zirela bertaratu behar, eta horrela egin zuten. Beraz, tamalgarria da, termino demokratikoetan ikustea UGT eta Komisiones Obrerasek duten jarrera, eta bizkarra emango diotela langile guztiei. Hau onartezina da, baina badugu aukera bat agerian usteko beraien eredua ez duela bat egiten Nafarroko langileriaren aldarrikapenekin eta beharrekin, eta bestelako eredu bat sortu behar dugula. Horretarako ere aukerak emango ditu greba orokorre honek, eta ziur nago aurrera pausoak emango ditugula norabide horretan. Hortaz, eta amaitzeko ondorio bezala, azalpen guzti hauek entzunda, negoziazioari ateak ixten zaizkionean, eta presio politikorik ematen ez denean, presio soziala, kasu honetan greba baten bitartez egindako presio soziala da, kaso aukera edo bide bakarra, ez? Pixkat elkarrezetari ateak zabaltzeko. Bide bakarra eta osasuntzuena, ez? Indartzuena. Nik uste dut denok behar duguna gauzak lortzeko. Inoiz ez da ezer lortu borrokatu gabe, herri honetan sindikalismoak agerian utzi du borroka ezinbestekoa dela norabide horretan, eta benetan gehiengo sozialaren bizi baldintzak hobetzeko ezinbestean egin behar dugun borroka bat da. Beraz, nik uste dut aukera eskainiko diogula Nafarroako langile osoari gutxieneko soldata propio baten alde borrokatzeko. Greba orokorra izango da horretarako tresna nagusia, beraz bat egin dezagun eta lortu dezagun ditugun amets horiek. Urte berria hortxe ate joka, pentsatzen dugu aurki hasiko zaretela greba deialdi horren prestaketekin. Imanol Karrera, LAB sindikatuko Nafarroako bozeramailean, mila esker gaurko honetan naiz irratien ezatagatik. Mila esker zuei eta urte berri on guztioi. Berdin.